Historiaren errebisio bat egiten du liburu honetan Federicik, kapitalismoaren transizioa deitzen den garaiaren. Orduan begirada hor jartzen du Federicik, eta bere galderak ze aldaketa ematen da, eta aldaketa horietan kapitalismoaren, alegia sistema ekonomiko sozial baten aldaketa urtez urte, hamarkadetan egiten dijoan horretan, ze harreman duen emakumeak horretan, eta bereziki ze harreman duen garai hortan bertan gertatzen den Sorgin Ehizarekin. Esaten du, hori gabe kapitalismoak ezin zuen gailendu. Ez da, aldi berean gertatzen direla, baizik eta kapitalismoa indar hartzeko, sustrai hartzeko, ezinbesteko zuen emakume guzti horiek sorgin bihurtzea eta jazartzea, ez da? Eta esan daiteke, hasi eta buka, galera baten kronika dela. Gero bestetik, Silvia Federiciren estiloa ere, ez da oso estilo komplikatua. Gauzak esaten ditu simple, eduki handiz, baina simple, zehatz eta argi. Eta ez da alferrikako hitz bakar bat ere ez dakit badago. Gero nik uste dut estilo zehatz eta garbi horri asko lagundu diola bere egiturak, ez da? Hasieran tesia azantzeak, gero adibide mordo bat ekartzeak, adibideak dira artxibota jotzen du, garaiko pentsalarietara, ondoren egin diren ikerketa guztietara, eta bukaeran dator referentzia bibliografikoen atal potolo bat, baina atal hori guztia liburuan dago. Liburuan sartzen ditu referentzia mordo bat. Eta horrek asko argitzen du hasieran berak defendatzen duen tesi hori. Bukaeran berriro ondorioak hartara argiago azaltzeko, ezta? Eta hori, azkenean gehatzen zaizu barruan sartuta berak hasieratik esan nahi zuen hori.